6. urtea da Senegalen. Boubacarrek bere semeari eta alaba txikiari agur esan, emazteari azkeneko musua eta autobusera igo da. Mafiak zuen dirua lapurtu dio, lan bat eskainiz iritsi beharreko herrialdean. Larri eta zorionez uzirik dago, baina bere familiak hilabete 2 pasa arte ez du berari buruz zer jakingo. Autobus geltokiak ikusi